galdera gaizto batekin hasiko naiz. Bueno, ba, softbola zer da? Nesken kirol bat, nesken beisbola? Bueno, ba, igual bai, zati, igual bai. Bai, zati kan ez du esango. Hombre, gero eta indar gehioa idartzen gizonezkotan bai, bastante beisbola baino jostagarri jo dalako, zakit, movimentu gehiokin bai. Da, orduan, ba, ahi da. Artzen nahi da, ez dakit, famatzen nahi da pixkat. Baina, bueno, gehien bat neska jokatze dugu. Izango litzake, ba, beisbolan arreba txikila, izango litzake softbola. Tamainaz ere bai. Bai. Zelaia txikixio da, basetik basea dauden distantziak ere bai, jaurtitzaileare bai distantzia txikigua da, 13 metro, beisbolen uste diala 18, eta gero pelota. Bueno, ba, beisbolekoa da izango da teniseko pilota baten antzekoa bai, eta softbolekoa ba bueno ikustezu bai, bai, bai. Diferentzia. Softbol hitzak berak esan nahi du pilota leuna. Bai, ez dakit. Ez da, igual hasiera baten bai izango zala biguña, ze igual jokatzen zuen guante gabe eta hola hasi izan, hola hasi izan softbola, ez? Baina guan ja bihurtua, ez da bat iduina, ez da bat iduina. Ze zaugarri ditu pilota honek? Poliuretanoa parra da, gogorra, eta gero kanpokoa, ez, kanpoko estaldura izan daiteke larrua edo biniloa. Edo, bueno, nasketak bezala izateia. Eta gero kotoizko lotura hau, arizko lotura hau. Softbolean tresnarik ezagunena ba, batea da? Bai. Zer ez egina dago batea? Ba, nukleoa edo izaten dute aluminioa, eta gero estaldurak aldatzen dira. Adibidez, karbono zuntza, ez da hemen biztan dauka. Bai, karbono zuntza, beira zuntza, keblarra, komposite diferentiak, aluminioak arintasuna emate jo, eta beste ja estaldura horiek ematen dioe ja abiadura edo pelotai indar gehiokin edo abiadura gehiokin atatzeko almen hori emate joe. Gainerako ekipamendua babeserako erabiltzen duzu, ezta? Eskularruak. Bueno, bateatzaileak erabiltzen dituen eskularruak dira, bueno, monta ontakoak. Gehien bat da eskuak ez mintzeko eta bai. Mina ez hartzeko eskutan. Bai. Ta gero ja, bueno, ja bateatzailea ez da, ja defensan erabiltzen dana da ja pilota jasotzeko garaian, ezta? Eskularrua. Bai? Eskularrua larruzkoa. Eta hemen ere neurri diferentea daude. Adibidez, atzekaldian jokatzen dutenak, pelota luziak hartzen, eskularru luzeguak erabiltzen ditu. Berezi-bereziki, diferentea eramaten duena da hartzaileak, katxerrak. Katxerran berezitasuna da, jaurtitzaileak oso abiadura azkarren botatzeula. Bai, eta bai, fuerte, orduan bai. Lodigoa dia, eta eskuantzako bai. Babes gehiago dakae. Bai. Bateatzailean arabera eskatzen dio ba alde bat, beste bat eta efektuak eta abar eta bai. Eta honen ekipamentua bai dela berezia. Arrisku gehien daukan jokalaria bea delako, ez? Dauzka belauneko hauek, bueno, belauna eta hanka guztia tapatzen dion gugorra da, ikusten da. Gero dauka petoa eta gero buruan ba kaskoa. Baina hasiera baten igual bakarrik ibiltzean karetak, baina ja integralak atera dituzte ze kolpea edo zein lekutan, pelota edo zein lekutatik etorri daiteko, orduan ba hori da. Ba, bez hori guztia izango da, pentsatzen dut, pelotak abiadura handia hartzen duelako, ezta? Bueno, jaurtitzaile batek emakumezkotan iritsi daiteke 125 kilometro orduko inguru hortan. Baina bueno, hori ja da tope, nivel altuetan, gure ane 60ra iritsi daiteke. Diala 86 kilometro orduko abiadura. Bai. Hori da, baina hori da rekta edo pilota zuzena botatzen dezunen. Gero ja sartzen gea efektutan. Efektuekin bota ezkero abiadura. Bai, igual jaisten da, baina pelotai ematen diozu beste mugimendu bat. Orduan softbolak bere fisikaren ikuspegia ere badu. Izan ere, bastakit, ba, efektu horiek emateko trikimailuak eta erabili beharko dituzu, Bai, hori da, pelota jaurtitzaileak beste era batea heldu behar du, ez du era normal batean heldu behar. Heltzeko modu hau izango litzake rekta botatzeko, zuzena, pelota zuzena, alden azkarren hau.
Gero, ba, beste jaurtiketa mota bat, rise, ingleseko hitza da, eta da igo egiten dela. Botatzekoa era de diferentea da. Kurban heltzeko era. Eta kurba zer da, batera edo bestera? Erditik handator eta bukaeran egiten duna da kanporaka atera. Drop da, irtetzen da normal, da gero koska bat berantz. Osa, bera jeisten da. Eta gero, jaurtiketa importanteenetakoa da aldaketa. Ze bateatzailea dago prest, jaurtiketa azkar baten zai, eta orduan mugimendu berdin-berdinakin botatzen jozu mantxo, orduan bateatzailea iten du, suina azkarra iten du, eta pelota ondoren etortzea. Ikusten dudanez, bateatzailearen lana oso garrantzizkoa da taldearen zat, ez da? Bai, saiatzen geha, bederatzi jokalaretatik lehenengotik azkenekora bateatzaile potentek izatea. Leku berezi bat daukazu entrenatzeko batearekin? Hori da, tunel bat da. Da tunel berezi bat, lurrazpian dagoen tunel bat, eta oso kuriosua da. Ez dago Espainia mailan, Estatu mailan eta Europan oso gutxiongo dira.